Eta, jaun Edward? Handirasun, parlamentuak emango dio mailegua koroari. Baina baldintza batzurekin nik uste. Baldintzak? Zer esan nahi duzu horrekin? Zeintzu dira baldintza hoiek, jaun Edward? Funtsean, jauna, koroak aginte osoa parlamentuaren esku ustea. Eta nork aurkeztu du halako proposamena? John Pym, Henry Ayrton, John Hampden, puritanoek. Ondo babesturik zeuden, jauna. Eta horiek euren buruak ingeleztzat dauzkate? Jainko aski da gizon batek bere leinua ukatzeko. Alere ingeles jarraituko lukete. Koroa barregarri usten ari dira. Izpidiaren privilegioa gehiagitzen ari dira sedizioz eta traizioz. Goregi hitz egiten duzu, jaun Stratford, belarria ere mindu egiten duzu. Beraz, horrainore heldu behar, jauna. Koroa ere negoziatzeraino heldu behar. Zer egitea nahi duzu? Oldartzen zaizkidan guztiak atxilotu? Urkatu? Nahiago duzu Ingalaterrako koroa erregalatu kaleko jendaile horri? Nire agintearen gainetik dago hiritarrak atxilotzea behar den kargu gabe. Karguek ez daukate zerikusirik. Egintza horrek lurnetako oinarri legeak irauliko lituzke, madam. Egintza horrek Ingalaterrako koroa salbatuko luke, jauna. 12 urteotan zuzen eta zintzo gobernatu dut herri hau inolako parlamentu gabe. Zaudete ziur ez daukadala asmorik kargu honetan aholkurik eskatzeko baserreta ez jakin eta zapat konpontzailei eta otargilei. Ene jaun Stratford, libragaitzazuna asle hoietatik. Pym, Ayrton, Oliver. Denak atxilotuko ditut, jauna.